barkatu baina esan beharra dago, 1896an jaixo zan Valentin Larrean, Gabirian, horregaitzik hemen bertako merkatu alkatia, endika Igarzabal. Gaur eta ibilbide luze honetan, Aldundiarekin eta dudarik gabe familiarekin batera, zera albide lagun izan duguna. Gaur beraz, 150 urte jaixo zalaren ospakizunak edo egitaragua aurkezteko elkartu gara, kultur egitarau zabal bat, 2026an gauz, oin dela 7 urte jarri izan ekimena martxan, eta ordutiko ona hainbat izan dira txiri, eta urtero honen berri eta honen hasixak loratzen hasi diranak. Baina oinguan 2026a heldu dara, bai Gipuzkoan, baina baita Nafarroan eta iparraldian be izango dira ekimenak, kontzertuak, bestelako aukerak, Valentin Larrearen lanak ezagutzeko, eta baita liburu baten aurkezpena eta ikusentzunezko baten estrenaldia bebai, hori udazkenerako lagako dugula, udarako badaualako beste zereginak eta bestelako moduak Valentin Larrea sanaren lanak ezagutzeko. Guk Aldundian eta bestela ere gure, nuestro compromiso con el patrimonio es el de conservar, es el de proteger, es el de ofrecer para los investigadores el trabajo, los estudios, la obra, es favorecer la difusión, pero casi nos solemos tener que quedar ahí y conformarnos con la obra que pudo quedar grabada, con las partituras originales. Esto nosotros, y yo me pongo así en la esquina porque, quien tenía que estar aquí erais todos vosotros por el trabajo que habéis venido desarrollando, por el esfuerzo que habéis hecho, por la energía que nos habéis contagiado, porque cada vez que venían Elena y Maite era una gozada saber cómo avanzaba el proyecto, y por haber sabido poner toda esta obra al alcance de todos, habiéndola transcrito, habiéndola digitalizado, con esa página web, con todos esos discos, y ahora con estos conciertos, y ofreciendo, y aquí le tenemos a Ignacio, también la posibilidad a los artistas y a los intérpretes contemporáneos de poder reinterpretar y poder ofrecer toda esa obra al público también más joven y al que acudirá este año a los distintos festivales y a las distintas programaciones que, como decía, se celebrarán en Guipúzcoa, en Navarra y en Iparralde. Y, por supuesto, en Gaviria, que es donde ya tuvimos una primera oportunidad, nos acordábamos Endika y yo, pandemia sasoian izan zala bertan, oiaso kamerata, éxito eta arrakasta handiko kontzertua bertan einikua, plazan bai, ipini izan bere omenezko plaka. Orduan, 7 urte daroiagu, gai honekin, zuek lan handitza egiten, gu zuekin disfrutatzen, eta oin ospatzeko momentua heldu dela, Gabiritar handi horren, urte hurrena, eta eskerrak berriz Endikari, horregotiarren eta bide lagun izatiarren Aldundiarekin eta familiarekin batera ekimen honetan. Mila esker. Bai, ze gutxigo ez da, Gabiriar bat, herriko seme bat, egie esan herriko askontzako anzturantzeon, umetan eskolan da erakutsi zizkiduten, guri mundu mailako musikari famoso batzun izenak, baino bitu ze sorpresa politie, ze pertsona importante eta langilea, ez? Dula 150 urte gure herrin jaio zana, bitu bertan genduken altxor bat, eta oain dela 7 bat urte arte edo, askontzako ia erabat ez ezagun ezan. Eta oso ondo esplikau duzun bezala, Elena eta bere familiari esker eta behaien enpeinu horri esker, pausoka bide luze baten goaz, oindik ez da bukatu, esango dugu honena falta dela, eta nahi tokatzen zaiala esatea ustez, alkate bezala, udal bezala, herri bezala, badaukeula arrotasun bat, ez? Herriko seme bat bere garaien zerta iritsi izan Gabiri bezalako herri baterik irten da, eta egia da, lanbide honek behartuta edo, Gabiritik oso gazte bidaiatu behar izan zola, bere lanak eta desarrollatzea, beste leku batzuta, eta guain esan dezagun bueltan ez, Gabiriko izena, aurtengo ekintza multzo honen barrun, Euskal Herri guztin zehar behakin batea jungo dala, eta nik uste, zirkulo izteko Gabiri arrontzako ere oso ekimen politie. Eta, gure aldetik ere eskerrak eman bai Aldundiri eta lehen esan den bezala familiri, azaldu don borondateak gogoa eta kariñoa lan hau eitxako garaien, hori izan da benetan, herri bezala ere, inplikatzea
bultzau gaituna, eta oain arte egon gehan bezala, hemendik aurreare, eskua botatzeko behintzat, izango da. Bueno, guk zer esango, 2019an hasi ginen, aitonaren figura eta obra ahanzturatik ateatzen, eta bide honetan gauza oso politak egin ditugu. Transkribitu ditugu aitonaren obra osoa, gure gana iritsi dena, badakigu galduak direla, baina agian egun batian lortuko ditugu, 95 obra transkribitu ditugu, web horri bat egin dugu, horretan jarri ditugu dena zintzilikatu, jendearen eskuragarri, libreki deskargatzeko, eta hori da helburua, alik eta jende gehiena ardezan obra. Gero, 3 CD grabatu ditugu, 4. falta zaigu, 25 pieza pianorako falta zaizkigu bukatzea, hori itzein beharko dugu, nola borobildu, hori, eta, bueno, ahazturatik, eta horrela izango du izenburua, ahazturatik itzulia, liburu bat egin da, eta dokumental bat grabatu da. Eta gero, 2019-tik 2025-era, Durangotik Kanbora eta Hondarribitik Iruñara egin izan ditugu kontzertuak. Hori dena egin ahal izan da, dudarik gabe, familiaren borondatea eta ekimena hor egongo da, baina bidaide apartak izan ditugu, eta hasteko eskerrak eman behar ditugu, eta guretzako instituzioek arpegia dute, eta arpegi hori da Mari Jose Telleria, lehenengo momentutik ona 2019-an iritsi ginenean, abegikor, sentibera, kultura sustatze aldera izan zen, atea zabalik, guretzako indar ikaragarria izan zen, instituzio batetik olako. Instituzio honetara iritsi ginen, beste instituzio baten eskutik, bestela oso zaila gertatuko zitzaigun onaraino iristea, eta hori zen Gabiriko udalaren eskutik. Gabiriko udalekoekin hitz egin genuen, hor ere Xavier Barriolak botatzuen eskua, eta Aimar Maizek ere, etorri ginen Gabiriko udalaren eskutik, eta beti eskertua Gabiriko udaleko ekintze hori bera, sentibera, arro, herriko seme batek olako obra egin izana, eta horian zabaltzera emateko goguarekin, eta hasieratik izan da izugarrizko impulsua. Gero egia esan, baitare enpresak izan ditugu babesle, eta enpresa horiek ere arpegia dituzte. Etortzekoa zen Carmen Segura, kaja laboralekua, ordizin zeukan evento bat, etorriko dela kuku bat egitera beberen, emakume aparta, entusiasmo ikaragarriarekin, jaso zuen, ez zuen eman beak nahi zuen bezain beste, baina eskertuak. Eta oronakoak garbine beraza, ez dago hemen esan zidan, beste lan bat daukalako, lan eguna baita, baina oso gurekin dagola eta oso jator. Eta Irizarretik, gauza bera, Koldo Mendizabal. 3 enpresa importante dira gure herrian, 3 kooperatibaren ingurukoak. Izan da, oso esperientzia polita haiekin ere harremanetan egotea, eta jarrituko dugu dirua eskatzen, eskatzia libre da, gero matia ere bai. Eta gero, eta orain datoz guretzako bihotzeko lagunak. Familiarentzat bihotzeko lagunak zarete, eta horrela bihurtu. Eta, hoiekin egin ahal izan da, hau dena, ze bestera oso zaila genuen. Eta, Ignacio Arakistainek, gure organista, eta Itxaso Aristizabal, pianista, gurea, lehenengo bi hoien gana joan ginen partitura guztiekin danba.
Utzi genuen. Itxasoren gana, gero Inazioren gana utzi genizkion zera guztia, partitura guztiak, nola hartu, oso polita. Bueno, gero badugu Elena Marti Olaskoaga, hori biolinista dugu, interpretea, eta harrotasun handiz esaten dugu Valentin Larrearen eren biloba dela. Beraz, horren beste belaunaldi eta Javier Oiarzun, tenorra, eragilok abesbatzakoa, horren gana ere zapla jo genuen, zuzenean arrapatu genuen, zera Hondarribiko kontzertu batian, bukatu zenuten emanaldia, eta joan gintzaizkizuen esatea, hauta dugu, eta Aitona, eta zera, oso jator. Bueno, izugarri, Aitor Garitano, tenorra, oso importantea, Valentin Larreari ateatzen dio brillo guztia, bere abots marabilloso horrekin, eta esan du berriro Xabier Barriola. Xabier Barriola hasieratik gurekin egonda, ez kantari, baiten gure hasierako harremanetan Gabiriko udaletxean. Eta gero Aimar Maiz. Aimar Maiz, bera da kasetaria, idazlea, berak egin du Valentin Larreari buruzko liburu oso amodioz eginda gainera, amodioz eginda eta somatzen da, baino hasieratik proiektuan egon da eta hainbat Gabiriko udaletxeko bileretan, ez dala, egon ginen, pentsatzen zer egin nola, eta Aitor Arruti Agirre Urreta, gure dokumentala egin duena, baitare ikaragarrizko somatzen da, sensibilidade eta maitasunarekin egindako dokumentala, preziski familiarentzat, heldu den larun batean, uztailak 4an, izango dugu gure etxean, Teletxeko ganbaran, estreno mundiala, eta, bueno, denak inbitatuta zaudete, eta familiakoa noski, eta, bueno, oso polita izango da, dena egina dago gure proiektu hau, hain, ez dakit, konplizidade, amodio, esaten dute, pixkat denon Aitona da Valentin Larrea, gure zera. Gero hemen dugu baita ere Edurne Alegria, Aiardi, Zaustarra. Eta berak frantsesera itzuli du, baina egin du lan asko web orriaren inguruan, itzulpen guztiak egin dizkigu, eta nola ez asko eskertu Elisabete Garmendiari, berak egin du hitzaurrea, bera da idazlea eta kasetaria, eta berak badu oroitza Valentin Larreanean, Gabiriko bestetan, Valentin Larrea pianoan jotzen. Ze Aitona joaten zenean, Andramarietan, olako konzertuak eta ematen zituen, eta Elisabete Garmendia da, eta hitzaurrea egin digu. Oso hitzaurre polita, baita ere oroitzapenez beteta, oso pertsonala, asko eskertua. Eta hemen dugu Ruben Jaukikoa. Ruben Jaukikoa da Nafarroko Orkestra Sinfonikoko zuzendaria, eta izugarri eskertuta daude, lehenengo momentutik, interes ikaragarriarekin hartu zuen Aitonaren obra, eta antolatu dute konzerto eder bat, Baluarten, azaroaren 13. Beraz, oso importantia. Nik uste hemen, eta jende gehiago gelditzen da, askoz ez gehiago, baina hemen gauden hori, eskerrak ematea, gure lagun minak direlako jada, eta betirako oso eskertuak. Bueno, hau, jarrai dezaket luzea da, Luze samarra. Orain arte egin duguna esan dugu bai, eta hemendik aurrera ze gelditzen zaigu egiteko.
Eta gelditzen zaiguna da, hain zuzen ere, jarri behar dugu musika hau, jarri behar dugu munduan. Eta munduan jartzeko era bada, hartuko dugu, maleta, eta hasiko gara, musika eskolaz, gure material guzti hau eskaintzen Euskal Herri osoko eta baita ere kontserbatorioak. Iruditzen zaigulako horrela txertatzen dela, musika txertatzen da imaginarioan, ikasleen imaginarioan, Valentin Larreare, izango da, bakarrikan, Valentin Larrea ere. Hasi gara horrekin. Helburu horrekin, luze joango zaigu, ze desente dira, Komunitatea Autonomoan uste 73 musika eskola, eta Nafarroan beste 16 edo, eta gero konservatorioak eta horrela, luze joango zaigu, gure viajante ofizio berria. Baina hasi zaigu, eta oso interesantea da, Itxaso Aristizabali esker, Lezoko musika eskolan, kurrikulunean sartuta dago Valentin Larrearen obra. Eta ikasleak ikusi ditugu, bere kurso bukaerako emanaldian, oso gauza polita jotzen. Gauza bera, Iñaki Gezala, gaur, etortzekoa zen, ez da etorri, baina Iñaki Gezala Donostiko musika eskolan ari da, eta baita ere, piano irakaslea da, eta baita ere sartu du, bere kurrikulunean sartu du Valentin Larrearen obra. Eta esan behar da, Francisco Escudero Konservatorioan ere, Donostian, Valentin Larrearen obra kurrikulunean dago. Beraz, hasi gara. Hirukin, baina hau dena nahi dugu edatu gure herri guztira. Eta bukatzeko eta azkar, ze zerrenda luze daukagun, 2026an, maiatzak 22an, izan genuen Urruñan, konzerto ederra, musika, organo, tenorra eta abesbatza, maiatzak 23an izan genuen Arnaga 4, izan genuen Sokoako Elizan, Zoragarri soka, Uztailak 12an, eta hori da hurbilena daukaguna beraz, denok inbitatzen ditugu, Deban izango dugu, Eguarriko 12an, organo, tenorra eta abesbatza kontzertua, Uztailak 16an, Olatzeko kapera, izan dugu pianoa eta tenorra, zenbait obra, Valentin Larrearen zenbait obra interpretatuko dira, abuztuak 2, eta oso pozik daude, abuztuan 2an inauguratuko da 2026ko Donostiko musikaldia. Amabostaldia. Eta musika amabostaldia alegia. Eta sarrera horretan egingo da, inaugurazio hori egingo da Donostiko udaletxean, hango areto nagusian, eta Jon Urdapilleta pianistak joko du. Eta artean Valentin Larrearen obrak joko ditu. Beraz, horrek asko postu gaitu. Gero, abuztuak 10an Tolosan ere egongo da, baita ere Donostiko organo musika amabostaldian Ignaziok joko du, eta Ignaziok obra batzuk Larrearena joko ditu. Irailak 20an, Gabiriko Elizan, dugu konzerto ederra baita ere, organo, abotsa eta abesbatza. Azaroak 13an, Iruñeko Baluarten, izango dugu ganbara kontzertuan, Nafarroko Orkestra Sinfonikoarekin, azaroak 13an, Luosoan, ganbera kontzertua, Iparraldeko Orkestrarekin, 14an, Donibane Loitzunen, baita ere Iparraldeko Orkestrarekin, azaroak 15an, Donapaleun, baita ere, Iparraldeko Orkestrarekin, eta azaroak 15, beraz, egun berean baditugu bi, Ordizian, izango da, Kamerata Oiasok ganbera orkestra. Eta, etorri da, Carmele Segura. Esan dugu, etortzen zinela, eta asko eskertzen dizugu. Bera,
laboral kutxako arduraduna, bueno, esan dudan bezala oso entusiasmo handiarekin, abegirtasun handiarekin jaso gintuen. Eta hau da oraingoz antolatua duguna. Eta irailean izango dugu, ez dakigunon, hemen edo beste leku batean, aurkeztuko dugu liburua eta aurkeztuko dugu dokumentala. Lotzen ari gara, oraindik ez dugu data zehaztua, hori Francisco Escuderon izango da aurkezpena, baina lotuko dugu data. Eta egingo ditugu aurkezpen politak. Eta, bueno, eta bai, orain ikusiko dugu Aitor Arrutik egin zuen gure proiektu hau, lekuz leku ginenean, zertan ari ginen eta ez joatearren paper irungo, nola kontatzen duzuzu? Iruñera joan ginen nire horren, egualdian ez genuen ezerrez. Horren aitonaren argazkiak. Horrela joan ginen. Gure aitona musikari zora garritza zen, eta guk nahi dugu konzierto bat. Eta bestia, eta antolatu zigun. Antolatu zigun. Argazki hau, honek mirakulua. Asko balio du. Esan behar da, marrazki hau, Mikel Arratxe Berasarik egin duela, lehenengo, Zarautzen egindako kontzertuko kartela izan zen. Zarauzko modeluan ere egin genuen. Egin genuen. Gure aitona Zarautzera joaten zen asko. Hori da. Asko maite zuen Zarautza. Eta iruditu zaigu, Aitorrek egindako trailer txiki ura, dokumentala osoa ezin eman, ze estrenoa beste momentu batien izango da, baina polita da ikusteko, honekin nahi bi helburu zituen. Batetik, aurkezten genuen ura fundamentozkoa zela, osa polita, ondo egina, eta gero transmititu nahi genuen familia batek egin duen alegin handia, anzturan zegoen personajea, musikoa, bere musika, argira ekartzea. Eta oso simbolikoa da berak grabatu zuena. Hori ikusiko dugu, bai? Kenduko hemen ditan alde? Motel. Bai. Horrela, ondo. Valentin Larrea zen gure ama Maria Luisa Larrearen aita, Gabirian jaioa, 1876an, oso arrakasta handia izan zuen, bere garaian. Asko konposatu zuen, oso musika bariatua egin zuen, bai konposatu zuen pianorako, organorako, sokarako, korurako. Gure amak izugarri miresten zuen bere aita, eta bere aitak egindako musika. Eta nesta guztikunan entzunez, amak transmititu zigun aitonak egin zuen musikaren balioa. Etxean genituen aitonaren partiturak, ama jasotakuak, pentsatu nuen, etzala posible, ez ezagutzea, nola sonatzen zen musika hura. Eta orduan hasi ginen, oso ideia xume batekin, etxean, piano bat alokatu, eta audizio batekin familia osoarentzat. Hori izan zen gure lehenengo abia puntua. Zergatik, momentu etorri zelako, ze lotxagarria iruditu zitzaidan, horren musika zalea gareno, garrai arreba guztia, ez ezagutzea gure aitonaren musika, ona edo txarra, amaren hitzetan, zoragarria, baina guk ez genuen segura entzun. Lehenengo akordeak jo zituenean, guretzako izan zen, negar malkuak, etorri zitzaizkikun burura ama, aitona, txapitela kaleko pixua, oroitzapen guztiak oso onkigarria izan zen. Eta hortik abiatu ginen, aitonaren musika berreskuratu behar genuelaren proiektu hau.
obra batzuk grabatu ditugu, bai sokakoak eta organokoak, baina pianokoak eta abesbatzarako oraindikan gelditzen dira grabatzeko. Eta hurrengo urteetan falta direnak bai pianorako eta abesbatzarako grabatu nahi dugu. Eta horrela pentsatzen dugu da grabaketari dagokionez borobilduko dugula Valentin Larrearen musika grabatzearena. Aitorri, non dago, Aitorri. Bueno, hau da. Horrekin joaten ginen. Bai, galderarik edo zuek eta izango duzu ezer kontatzeko edo... Arrituta. Horrela bizi naiz. Eta bai. Bueno, aukera asko izango dugu aurrerantzian behar elkar ikusteko, plazerra... Eta bai. Zuei, eskerrak. Lan guztiagatik, eta segin. Eta bueno, esan dago hori, Eingo dugu. Batez ere, nolako konfiantzakin etorri garen zure gana bete. Eta bai. Eskertzekoa da. Eskertzekoa da. Musika sale handia zeata. Eta bai. Somatzen da musika sale handia direnak, Karmele bezala, baita ere, entzun zuenian egiten ari ginela eta horregatik proiektu hartu zuen sutsuki, abegikor, oso diferentea da, pertsona baten gana zoazenian, oso saletua bada, berehala jartzen du atentzioa, ez bada saletua, bueno, agian fugo hobeto baino. Eta horrela, eskerrik asko, etorri izana, nahi genion eman, honi puzka bat airea, eta gu familia handia izan da, batzuk alegin handia indute, etortzen, eta horrela. Bueno, maitiak eskerrik asko. Eskerrik asko. Ale ba. Jaso.